Nire izena Oskar lana da, mantenimiento de equipos industriales ikosi dut Don Boskon, eta 21 urte ditut. Nire nahiak erakutsi zidan zertaz doan ziklo hau, eta berak animatu zidan ziklo hau egitera. Don Boskok irakatsi zidan zenbakizko kontrola erabiltzen, eta lan munduan, oraintxe bertan, oso importantea da. Makina guztiak eramaten dute. Nire praktikak Inkitexen egin nituen, Andoaingo enpresa batean. Hantxe, plastikoa berziklatzen egiten zen, lamina PET eta fibra textil sortzen zen. Irakaslearekin ez dut erlazio estua, lana denbora asko uzten ez didalako, baina behar dudanean lagundu egin didate. Nire zikloan ez zeuden emakumerik eta tailerretan ere ez, baina niretzako gai dira. Batxierreko gazteak animatzen ditut lanbide heziketa egitera, oso praktikoa da lan munduan. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.